Alboko besaulki baten bizkarraren kontra jarekin zuen bere burua. Bere zangoekin haren ertzei eusten ziela. Hori eginda bere buruaren jabe izatea lortu eta isildu egin zen. Arduradunak zer zioen entzuteko. Hitzik ulertu dozue? Galdetu zien arduradunak gurasoei. Ez zaigu adarra jotzen hariko, ez da? Haiene, hotz egin zuen amak malkotan. Agian, larri gaixotuta dago, eta gu bera oinazetzen ari gara. Gret, oiukatu zuen. Ama, hotz egin zuen arrebak beste aldetik. Gregorren gelan zehar ari ziren hizketan. Zoaz berehala medikuaren gana. Gregor gaixo dago. Medikua, azkar, entzun aldiozu Gregori hizketan? Animalia baten ahotsa izan da, esan zuen arduradunak, amaren garrasien aldean oso bare. Ana, oiukatu zuen aitak sarreran barrena sukaldera txalo eginez, ekarri sarraila gile bat berehala, eta binezkek gonekin hotz eginez sarreran lasterka joan, nola jantziote zen arreba hain azkar, eta indarrez zabaldu zuten etxeko atea, ezen ate hotzik egon, nonbait zabalik utzi zuten, zorigaizto handi bat gertatu den etxeetan ohikoa den moduan.